badakizue lehiaketaren funtsa zer den. Batzuk galdu egin behar dute beste batzuk irabazteko. Eta Miluzen buelta ematen badiegu? Eta danok irabazti? Tarte zoragarri bat irabazten badugu danok? Bale. Dirua ja beste batzuk. Baina tarte ederra? Tartea denontzako dago hemen. Bai, beste, Irunei noa ezen moduz? Ondo? Ondo, tarte ederra irabazteko, gogoz? Bueno, irabaztita momentuz, 350 euro. Gehiago izateko gogoz dut bai, ezta? Irune, alba da. Indartxu zatoztie, Ainoa? Bai. Oso ondo. Ongietorri, neskak. Fenomeno. Jokin eta Irati, Miluzeko historialariak, pixkanaka historia egiten ari direnak, lehenbiziko saioan ja finalera heldu zinetelako, diru pixka bat ja badaukagu pilatuta, zehazki 212 euro. Argi daukazue gainera, irabazitakoarekin zer egin nahi duzuen, Irati? Bai, bueno, proposau genuen iparraldetik buelta baten batia. Ipar Euskal Herrian bidai bat. Hori, klaseko badaukagu, historiako badaukagu, Donibane Garasikoa. Bueno, zer denau, barkatu, Gaur, publikoa, Andoinik etorri da, txalo bero bat, zuhoi. Amango aita, larranen ikazoladik, eta eurak etorri dira, dirua pilatzera, 3 eguneko alako txango bat egiteko, Donibane Garazira. Orduan, helburu bera daukazu, Gero nahi badu zuen negoziatu, zakua, zuen dirua, eta bar, animo, Eskerrik asko. Ondo pasa. Eneko Jone, ongietorri, izan moduz? Ongi. Bueno, Eneko ezagutzen duzu Miluze? Bai. Noiz egon zinen? Hori dela 3 urte da malago edo ozten izan. Pentsa, danok sartu gara, Eneko? Bai. Erratzutik zatoz? Bai. Eta gogoz zerrepikatzeko zergaitik? Sosai azteko. Sosak irabazteko. Oso ondo. Esan zuen aurrekoa gainera, esperientzia laburregia. Bai, lehenbizikoan kanpora eta... Eta erabaki duzu bikotea hobetzea, kaso, bikotekidea? Oberik ez da konparatu behar, baina bai. Oberik ez da, baina bai, ez da? Bueno, Jone, herritarra be bai? Bai, erratzeko ere bai. 26 urtezuk? 25. 25 urte, zer egiten duzu? Lan. Lan, non? Irunen. Irunen? Irungo enpresa batean, bai. Lanien. Eneko nondik ezagutzen zarie? Herriko gara. Tabernatik. Herriko taberna. Batek herria besteak taberna. Osea, herritik, Herriko baina... tabernatik. Oso ondo. Ongietorri, bikote. Eta denak helburu bakarra daukagu. Ondo pasatzea, tarte atsegin bat pasatzea, beraz. Az gaitezen, Milute aztera doa! Azteko, azte pareekin hasiko gara. Irakurtzaletasuna, Ainoa? Bai. Zer irakurtzen zu? Danetarik. Denetarik? Honek beldurra moten dit Hori galdera. da, komodina. Ez ari galdera bata. Bai, Irune, irakurtzaletasunan? Nahi baino gutxiago. Bueno, obra klasikoekin egingo dugu jolas. Nordue, Maira? Irune. Obra klasikoak, literaturako obra klasikoak alde batetik, eta egileak bestetik. Ea sortea dauen lehenengo pareetan. Guazen, denpora. Ulises. James Joyce. Moby Dick. Melville. Frankenstein. Mary Shelley. Hamlet. William Shakespeare. Gela bat norberarena. Virginia Woolf. 1984. George Orwell. Aupa! Zea pal, Ainoa esan ez, bueno, pixka bat, eta Irune nahi baino gutxiago, klasikoak lehenbizikoan denak, primeran lotuta. Ulises James Joycena barkatu, Mary Shelleyren Frankenstein ere ondo lotuta, Moby Dick Herman Melvillen eskutik, William Shakespearen Hamlet klasikoa, Gela bat norberarena Virginia Woolfen eskutik, eta 1984ekin George Orwell, 60 puntu, oso ondo. Oso ondo. Vale. Liburu asko detago ezinbesteko esan dugu. Jokin Irati, artelanak gustoko dituzue? Bueno, bai. Bai, gustako bai. Ondo. Zer. Nordu Maira? Ni. Parietan, Jokin, margolanak, klasikoek eta modernuek, kasu honetan, eta egileak. Ia lotzen ditugun, ia sorti dauen. Guazten, denpora. Meninak. Diego Velázquez. Oso ondo. Guernica. Picasso. Pablo Picasso. Venusen jaiotza. Botticelli. Eguzkiloreak. Vincent Van Gogh. Azken afaria. Leonardo da Vinci. Eta musua. Gustav Klimt. Aupa! Hau da, Miluzeko lehiakiden bataz besteko adimena. Noski, denak ere oso jantziak. Primeran aritu zarete, lehenbizikoan denak asmatu da. Da Vinciren azken afaria,
Picassoren Guernica, Velázquezen Meninak, Musuan Gustav Klimt, Venusen jaiotzan Sandro Botticelli, eta eguzkiloretan Van Gogh. Noski, 60 puntu zuek ere! Erratzura goaz! Bueno, eneko Jone, beste horren beste egin beharko dugu. Ikusten duzu hemen langa aztego joan dauen. Nordu maira. Jone, hartu lekue, eneko zinezale, bazara? Bai. Bueno, horrekin egingo dugu, zinemaren pelikula klasikoekin. Egingo dugu jolas eta zuzendariekin. Ia sorti dauen, guazen, denbora. Dolce Vita. Federico Fellini. Osondo. Txoriak. Hitchcock. Laranja mekanikoa. Stanley Kubrick. Osondo. Garai modernoak. Charles Chaplin. Zazpi samurai. Akira Kurosawa. Viridiana. Luis Buñuel. Venga! Venga! Ze pasaten da gaur? Ze afari izan zuie, ze pasatzen da? Azkena, akaso? Guk lankide asko ditugu, hoien artean John Gonga jotzen duena, eta beste lankide bat, erantzuna okerra denean, botoi gorria sakatzen duena. Sekulako goze ez dago. Zerrendik erantzun okerrik ez da egon, saio hasi denetik. Garai modernoak eta Charles Chaplin, Txoriak eta Hitchcock, Zazpi samurai Akira Kurosawaren eskutik, Dolce Vitan Fellini, Viridianan Luis Buñuel, eta Laranja mekanikoan Stanley Kubrick, eta zuek ere hau biribilduz, beste 60 puntu! Oso ondo! Botoi gorri dunek ez da izan dako? Jarri darri egu? Gorri. Gorrin... Asmatu gara dukagu. Asmatuko dugu, Asmatuko, Harina izueltaka, Bai. Esan behar nuen, puntuak pilatzen azteko, ez... Akatsak egiten azteko momentua, denetik izan dezagun. Ados, isil-isilik, eta Irune joango da Maira, osando, hartu lekua Irune. Ea ba, hauek ere denak zuzen erantzuten ditugun. Hortxe kontzeptuak, denbora. Edateko umea, aurra, txikia, biberoia... Errauen txita, Bai. Txirimbuelta. Txirimbuelta. Bai, itxulipurria. Quidditch, Harry Potter, Snitch, Giltza. Bai. Jesus. Irune, denbora dago. Lasai! Alfombra. Marra. Jertzea... Zelaia... Futbolina. Oso ondo! Oso ondo! Hartu lekue. Pentsatzen gabil, zuri punto bikoitzak ere motie. Bueno. Edo puntuak kopetan ematea, edo kontuz, dena literalki egitearekin, gertatu izan delako isil-isileken, botaka egin. Jokoa da imintzio garitzea, Suabe, Hau da, bai. Hau da, egiteko, hau da, hau. Sekulakoa. Laro bai puntu, oso ondo. Jokin, irati. Edo zein azten da. Edo zein azten da orain imintzioka, Nor joango da? Ea ba zer tokatzen zaigun. Dena delakoa ikusteko preste eta desiatzen gaude. Esan bezala, Irunek langa goian jarri duelako oso. Hortxe lau kontzeptuak, denbora. Vale. Tximinua. Ilia. Erlia. Animali bat. Vale, txikia. Zorrilla. Oso ondo. Beteka. Tripa. Txiribuelta. Aurdun. Liburu bat. Komiki bat. Puzle bat. Oso ondo. DNI bat. Tximista bat. Puzle bat. Mapa bat. Bai, bale. Ondo. Oso ondo, pozik danak, irati beti DNI bat ikusten zu beti. Komikian, mapan, leku danatan. Ez que karratu ezatet, bueno, pues... Zenbat adiz gertatu den, sekulako beteka da, ez aurduna, zenean, bata bestearekin astuta. Beste lau, ze pasaten da gaur, beste 80 puntu! Eneko, Jone, martxa honi ustea, besterik ez egu geratzen.
Nor jarriko dugu imintzioka? Eneko, oso no, hartu lekua. Jonek estrenekoz mihilu zen. Bai. Buf. Kideari laguntzen dion, zu bota proposamenak ointza. Bai. Ados, ez isilik geratu. Isilik Eneko, demora. Margotzen nahi zara. Margolaria. Oso ondo. Ekain. Txalo, ez masa jate nahi zara. Prestatzen, sukaldaria, talo egilea. Oso Oso ondo. ondo, talo bilea. Vale. Ea marrazten. Pantalon, galtzak, kantzontziloak, Oso ondo. Kotxea, trena, tren txutxu, kamiona. Oso ondo. Aupa! Ze casting dau. Gorriti, Mikel Gorriti da. Akatsak sakatze dituena, Ondo. eta lan utzi du. Bai, Esan du, hemen ez dagoaz ere eginik, ze zuzu akatsik egin, bi probatan, bi erronda egin, dena zuzen. Beste 80 punto, aupa zuek! Hitz eskutura goaz, erakustaldiak jarrai dezala, badue, Ainoa, leku hartuko du, eta ia txukun asmatze ditugun hor eskutatutako hitzak, aupa Ainoa, sorte hon, denpora. Pustu. Pusika. Bai. Zuzena. Zorrotza. Antonimo. Okerra. Oso ondo. Urrengoa. Kuadroak. Markoa. Publikora. Museoa. Antzekoa. Paso. Bai, paso. Mari Jose. Ama. Eta... Jubilatua. Biak. Bikote. Biak. Guraso. Bai. Dirua. Zakela. Laguntzeko. Beka. Pertsona. Bekaduna. Zaigu sartu. Gonga lehenago iritsi da. Bekaduna baino lehenago iritsi da gonga. Beste datu batzuk ere ezagutu ditugu, izenez... Mari Jose. Mari Jose, ama. Ama. Esarka bat, bidaliko dugu. Bai. Zerbait hitz batzuk eskaini nahi ziozu? Heldu berri dira haien jubilazio bidaitik eta beste bat prestatzen dabiz, así que venga, animo. Oso Ah, bueno. ondo. Berriro Ondo. goi bezala. Ba, animo zuei orduan, bere egezki daude eta. Zuek ere bai, hiru asmatuta, 60 puntu! Vale. Jokin irati, nordue. Ni. Irati, hartu leku mesedez. Eta hortxe, hitz eskutuak zain, eta... Iasmatze ditugun, aliketa gehien, guazen, denpora. Azke. Askapena. Ez, erroa, bai. Paso. Ama. Andereñoa. Sinonimoa. Eskola. Lanbidea. Irakaslea. Oso ondo. Bai. Beldurtia. Ikaratia. Antzekoa. Ikara. Paso. Herrialdea. Frantzia. Gerra. Ukraina. Oso ondo. Paso. Lab. Internet. Langileak. Langabetua. Taldea. Oso ondo irati. Sindikatua. Arrastoa hona zen, Bai. Arrastoa hona zen, baina gero askotan... Lapu lertu lapari. Elkar ulertzea ez da errezena izaten, baina... Tira, bi. Ondo. Zuzen eman dituzu, beraz, 40 puntu bikote. Ondo. Eneko eta Jone, hitz eskutura nor du emaire? Ni. Jone, hartu leko mesedez. Bortxe, jolas egin dezagun, Eneko asmatzen eta Jone arrastoak emoten, eta ia hor ditugun hitz eskutuak asmatzen ditugun. Guazen, denpora. Buruan, Ilea. Oso ondo. likidoa, Solidoa. bai. Odola, Beltza. gorputzetik, Zainak. Oso ondo. afaria, Gosaria. eguerdien, Bazkaria. Irakurri ondo. Irakurri ondo? ostras, vale, jatekoa, Barazkiak. Vale. mozteko, Nabala. industriala, Zerra. ez, paso. Zuk,
Zuk. Pintetuet, Aurpegia. larruan, Tatuaje. Akuleku denek. Bai, nero ni ere jabetu naiz, lehen enekori ongi etorria ematean eta, bularrean edo, daukazu tatuaje bat? Bai, bat. Hori da. Azaldu nahi duzu edo... Ez. Barazkiren bat edo... Ez, esaldi bada. Zondo. Jendeak izaten duela goitura tatuaje egin eta gero gainera honek atzean azaplen badauka. Eneko diskretoagoa da, baina ere oso fin aritu zarete, lau zuzen eman da, 80 puntu! Nik ez daukat, Neu ez? tatuajerik ez. Neu ez. Tatuatzeko modukoa puntuak izango dira. Triboren berretara joan aurretik, 200 puntu. Bilbo Sopela, Lekeitio Zumaian 180 puntu, Erratzun, 220 puntu. Triboren berretatoz. Vale. Berden bat aukeratu, tatuatzeko. Tatuatzeko? Bai. Dinot, paneletik. Esango dira zugera zen. Paneletik? Bai. Bale, oso ondo. Bai. Osea, punturik ez du kontatuko nik, mila hortara. Bai. Bai. Bueno, lan pixka batera Venga, ingo vale. dut. Biak batera ingo ditut, oso ondo. 3 urduri. Bai. Aurpegi aldatu zaizu. Postura, guztia. Eskemen. Zertan neskak, guazten denpora. Atxedena, deskantsua, iparraldean. Atunburua. Atxedena, deskantsua, iparraldean. Pausua. Toki zelai zabala, seguran. Bota? Zafardakoa. Jokin? Atxedena, deskantsua, iparraldean. Pausua. Toki zelai zabala, seguran. Arroa. Atxedena, deskantsua, iparraldean. Pausua. Toki zelai zabala, seguran. Sindikua. Eneko? Atxedena, deskantsua, iparraldean. Pausua. Toki zelai zabala, seguran. Madura. Hartuko lukeko markesa goizuetan. Atunburua. Atxedena, deskantsua, iparraldean. pausua. Arroa zen, markesa, bai. Eta Irune urdurituta, bera ere sartu delako ez egokion txanan. Azai, 10 puntu zuentzat orduan. Eta erabaki dut ja, Gai, atunburua. Kopetean, tatuatuta, atunburua. Jokin irati, badator bigarren taula, denpora. Kilkerra, bastanen. Tximirrika. Kilkerra, bastanen. Maskeloa. Eneko? Kilkerra, bastanen. Larraputika. Alegindu, bardozen. Arrimatu. Dorpea, arratian. Adreta. Kilkerra, bastanen. Larraputika. Alegindu, bardozen. Arrimatu, Dorpea, arratian. mazkeloa. Amaitu, Santagrazin. Largatu, Irune? Kilkerra, bastanen. Larraputika. Alegindu, bardozen. Arrimatu. Dorpea, arratian. Maskeloa. Amaitu, Santagrazin. Largatu. Urrendu, ze baina demoraz kanpo sartu da erantzuna, errebotea orain bai, zegokizuen txandan ondo erabilita, Irurekin, 30 puntu! Eta hirugarren taulere badaukagu prest, Eneko Jonez zeuek hasiko zarete, iausten diogun, Eneko, prest? Denpora. Amarrua engainua bortzirietan. Zalagarda. Kaiera, hegoaldean. Kuadernua. Xaxatu, amikuzen. Emundu. Amarrua engainua bortzirietan. zalagarda. Kaiera, hegoaldean. Kuadernoa, Xaxatu, amikuzen. ziukatu, Arropa igatu, plentzian. iztundu. Irune? Amarrua engainua bortzirietan. Zalagarda. Kaiera, hegoaldean. Kuadernoa. Xaxatu, amikuzen. Ziukatu. Arropa igatu, plentzian. Emondu. Adiskidetu, azpeitian. Iztundu. Txinparta salgizen. Zutxinka. Tanta garazin. Intza. Venga! Zer da, hau! Oraingoan, txanda errespetatu soilik ez? Txanda harrapatu eta taula oso osatu zuentzan eskak 100 puntu! Oso ona, Eta markagailuak onela geratu zaizkigu. 330 puntu ikuste ditugu lehenengo markagailuan. Irunek eta Inoak, Jokinek eta Iratik. 180, Enekok eta Jonek 230. Eta historia orok horixe du, hasi bezalaxe. Amaitu ere egiten dela, zuen miluzeko fasea, momentuz hemen etengo da, Jokin eta Irati.
Gustora dena den? Bai, oso. Pozik aritu zarete, sentsazio onarekin zoazte. Posigo jaz, posigo. 212 euro baituzte pilatuak. Aurreko finala glamour askorekin egindakoa izan zela. Bai, hor moda diseinatzaileekin eta lortutako dirua. Bueno, Jokin zemozko esperientzia? Oso ona, oso ona. Ondo, irati. Errepikatzekoa. Animatuko ditugu? Etxeko lanak etortzen? Anima, obvio. Bai. Claro, bai. Bikote zoragarria izan zari, eskerrik asko tortziarren. Aur. Galdera bat ilazki. Zuk euskaraz nola esango zenuke zaska? Badakizu erabiltzen dela, gazteleraz ordaina da. Txo, nik danari txo. Bueno, baliokidea izan daiteke, bakizu ez tabaietan, gaztelako ordaina da, baina batematek besteari segulako kolpea eman eta zaska esaten dela, ezta? Egia da mailegutan hartu baino askotan, hobe izaten dela buruari pixka bat eragin eta gure bertsio propioak sortzea, ezta? Horretan aritu dira Twitterreko ari batean Xabier Euskitze eta Xabier Mendiguren proposamen batzuk zaskaren ordain hori izango luketen proposamenak helaraziz. Besteak beste, bildu dituzte esaterako zarta, ondo dago. Zapla, ere bai. Ona. Zaska esan beharrean esan, zapla. Eta hori euskalduna litzateke. Eta ipamen nau baliatu nahi dugu miluzen erronka berri bat ere luzatzeko. Badirelako mailegutan erabilitako edo hartzen ditugun hitz asko random dela edo nipa, jendeak esaten du, etorriko zara? Nipa. Bueno, horrelakoen euskal bertsioak bildu nahi ditugu. Beraz, sare sozialen bitartez, helarazi guri eta partekatuko ditugu. Oso ondo. Zapla! Zapla, ona. Batman eta Robin. Zapla. Bai. Bai, ematen du. Zerotik, abiatuko gara. Zapla, markagailuei. Bai, zapla markagailuei. Zerotik abiatuko gara. Iruna Inoa ia prestatzen hasi dira. Bai, lanak ondo egiteko. Bueno, sekulako programa egiten nahi zarete. Bai, talde bat eta bai bestie. Ia gozatzen dugun, bigarren fasenetan be bai. Eta esan dugu prestatzen ari direla definiziotarako. Gau beltzerako, ez dakit prestatuta zaudeten. Gaur bertan, gaur gauean, ospatzen, bueno, ari garelako, ari gintezkelako nolabait, gau beltzari lotuta datoz kontzeptuak eta definizioak. Ados, beraz erne biok, txanaka, Irune eta Ainoa, demora. Gau beltza ospatzen den hilabetea. Bikain, ikerlari askoren iritziz, gau beltzaren jatorria dena? Paganoa. Oso ondo, gau beltza sortu zen kontinentea? Europa. Bikain, gau beltzaren jatorria dena berriz? Solia, salea. Bete, Zuloa. Ez? Jatorria da. Salea. Jatorri zelta, Euskal Herrian, tradizionalki egun honetan ustu oiden jakia. Kalabaza. Bikain, kalabaza usteko beharko duzun erreminta? Koiara. Koiara, oso ondo. Gau beltzaz, gaur egun arte, ahozao heldu zaizkigunak? Kondairak. Oso ondo. Izpiritu txarrak uxatzeko erabiltzen diren jantziak? Mozorroak. Oso ondo. Tradizionalki mozorrotzeko erabili den oiala? Saiatu naiz, Izara. Ondo. Saiatu naiz. Baina oso ondo, zazti asmatu dutelako 70 puntu. Izara zen. Bai. Jarraitun zuelako orainik jakimina jota. No, gau beltza, puntu sorta polita, Beldurgarria, akaso, Eneko eta Jone. Komeni, zuek ere soka luzatzea, Gau beltza Euskal Herrian bai, baina nazioartean ere ospatzen delako. Mota askotako erreferentziak bilduko ditugu, zerrenda honetan. Ados? Bai. Biok prest txandaka, Eneko aurrena, Jone ondoren. Demora. Mexikoko aurrek gozokien ordez eskatzen dutena. Dirua. Oso ondo. Estatu Batuetan Halloween egunean etxeak egiten direna. Apaindu. Bikain. Alemanian gau honetan etxean ezkutatzen dituztenak. Probatu. Kalabaza. Bideik ere. Asko. Alemanian gordetzea dituzte... Garagardua. Labanak, hobeto. Guatemalan barrilete izeneko kometak egin behar direna. Ostras. Zer egin behar da kometa hauekin? Aireratu. Hori da. Kuia usteko ohitura Estatu Batuetara eraman zutenak. Probatu? Irlandarrak. Bai, horixe, egun hauetan argia egiteko erabiltzen den argizarizko pieza. Kandela. Bikain, Portugalen hauen eguna ospatzen dute.
Zorginak. Bai, eta sartu hori ere. Oso ondo! Bikain gabiltz, beste 6 asmatuta 60 puntu. Vale, lehenengo eroglifiko da dator, denbora. Zein garbi utzi duzun? Ilea, bai. Bai, baderantzunan zati. Igela, Bai. gela. Bainugela. Bainugela. Bainugela, oso ondo, oso ondo. Bai! Niu bat ikusten genuen, bainu igelari, ikenduta gela, bainugela, oso ondo. Eta zederra, bainugela bat, ondo garbituta. Bukatutakoa batez ere izaten den sentsazio hori. Bueno, Bitartean ere bai? ez, beti. Beti. Bai, bainugela beti garbi. Bai. Bai. Bai, bale. A2 gaude. Ateratzen daizkit eroglifikoak bainugela niri. Ez garbizaren poderioz. Bigarren eroglifikoa, denbora. Espetxeratu egin dute. Hiltzailea. Oso ondo. Hiltzea ikusten genuen, arengatik ordezkatu hiltza, eta hiltzailea. Oso ondo. Azegilea, bide batez, gau beltzarekin bat egindakoa, Hili moztu. Bai, ez da? Bai. Hori. Hili moztu apurtxuet glamurrapur batekin. Ondo. Zuek ondo, eskak? Hile bikain. Hor batzuk hemen. Bai. Ez du inora, nire guztua, baina zuen hilea bikain. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Hangoian aldago. Izuri barraskilo gaini. Bada erantzuna esati. Igorri. Izuri. Igezi. Igezi. Hangoian aldago eguzkia. Bada erantzuna esati. Barraskilloa. Izuri. Bale, nola? Barraskilo. Ibarra. Ibarran. Ez? Ibarran gelu. Ibarran gelu. Ibarran. Barraskilo gainean geldo. Geldo doa. Hala joaten delako. Astiro, baina. Zuek bizkorra aritu zarete, baina denbora gehiago ere behar genuen. 2 asmatuta, 60 puntu. Eneko Jone, nola ikusten dira, besteenak? Zailak. Bai, Zailak, bestenak ere bai, Bai. Normalean jendeak bestenak erraz ikusten ditu. Hauek ez. Bai, ez gertatzen den zuen eroglifikoekin. Venga, sortean guazen, lehenengoa badator, denpora. Ongi kudeatu behar izaten da. Carlos... Sobera, ma. Sobera bai? Sobera, ma. Zer da? Sobera zer da, bai? Zerra, ma. Ez? Sobera kina. Sobera kina, hori bai. Vale. Sobera ikusten genuen, makina, makenduta kina. Sobera kina. Bai? Bai. Argi. Sorte kontu bat izan da, Eneko? Bai. Bai, bale. Horrek ere balio du, Bai, balio du horrepe. Bale. Bigarren eroglifikoa, denpora. Gauean ateratzen da, Iza 8. Gizotxoa. gizotxoa, bale. Gizotxoa. Oso ondo. Giz, Cervantesek 8 eta gizotxoa. Ikusi duzu sekula, Jaski? Bai, baten bat bai. Nik behin... Bai, beti dugu baten bat. Nik kiroldegia main, aldageletan. Zer da, hau? Ene bada. Beti dugu baten bat. Makurtu zen eta... Gau beltza. Hemen daku, John Gon, Mikel Gorriti, da txalo dune zeure lagune, zeure txalo. Opa, Pablo, txalo, Pablo! Hirugarren eroglifikoa beba dator, Eneko Jone, guazen, denpora. Bete iesa da zu goraino. Cantimplora. Oso ondo. Zer, Jone? Kant! Bikain, filosofoa Kant askotan agertu zaigu, inplo eta ra, jainko da. Kantinplora, oso ondo. Ze satisfazio, Jone. Bikotekideak lanak hain ondo egite ditenean. Bai horixe. Nik eran nuen ere bai, baina kendu da. No, besteak asmatzen du ere, balekoa da, 3 zuzen, 80 puntu. Lau arrasto, puntu asko, komodina jokoan, edorri guztia, Irunek eta Inoak badakite zer datorren orain. Esaldi biurriak, Bai. Ados? Bai. Ea lehenbizikoa behar bezala antolatzen dugun. Jok prest, denbora. Ikurra. Euskal ikurra. Ez. Euskal... Ez. Euskal kultura. Ez. Kultura. Kultura. Euskara. Ez. Euskal... Zabaltzeko... Ez. Nazioartean. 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 Euskara. Euskara. Eta euskal kultura. Euskal kultura. Zabaltzeko. Da. Ikurra da. Ikurra da. Oso ondo.
gutxiri egin dugu. Bai, osatu duzue. Ea bigarrena, badatoz bokalak. Demora. Horren bogaferra. Ez da horren. Eren. Oren. Ez da Arien, horien. Aran. Arana. Ez da aran. Arien. Beste bokal bat? Ari. Ez da aro. Ez da ari. Ez da are. Aren. Biografia. Utsunez. Bete dago. Betea dago, baina. Biografia, utsunez betea. Arrastona da. Ari gara. Trabatu gara. Bai. Baina aterako gara ontatik ere. Ados? Hirugarren esaldia. Demora. Frantziar Edabide. Ez. Eskuntza Ez. batek, 2015. 2015. Edabide. Ez. Zentoren, Ez. Liceo. Ez. Artean, Ez. Hezkuntza. Hezkuntza. onena, Ez. artean, Ez. Frantziar, 2015. Liceo. Hezkuntza. Izendatu. Zentroren artean, Hezkuntza zentro. bai, zentzuarekin hobeto. Dana ezin deskatu, bez. Zentzuarekin irakurtzi Hori, hobeto. antolatu esaldia Bai, konera, bera, claro. noski, ez. Baina, bigarrena lortu dugu, ea laugarrena ere, osatzen dugun. Bokalak, bai? Demora. Maizta. Aurreti bokala. Ez da A. Emazten favore. Ere. Kasuraz. Euskaraz. deitzen, Ez, aurreti bokala. aditzen, Ez da A. Editu. Ez da E. idutu zen lehen. Zer sortzen den hemen, Baina zer bai, ignoak baietz egiten dugu. Bai. Momentuz, bat, asmatut 30 puntu eskuratu dituzue, eta komodina jokoan orain, arrastoak dio. Nazio artean, euskara eta euskal kultura zabaltzeko ikurra da. Nori buruz ari gara? Etxepareri buruz. Ikus dezagun. Bai! Bernat Etxepare. Oso ondo. Biografia utxunez beteta dagoela, baina Nafarroa berekoa dela eta barreta bar. Oso ondo. Ondo. Komodina eskuratuta? Bai, baina puntu gitxi. Bueno, bakendu gero bestiei. Hori da. Zokatiran. Bai. Nola jone? Lasai, eh? Bueno. Eneko Ondo jone? konpondu gaitezen, ez da? Zegoen txanda, arrastoek puntua gordetzen dituzte eta batez komodina jokoan gero erabiltzeko. Momentu Esaldiekin. estrategikoan. Nola modatzen garen, lehenbiziko antolatzeko txanda orain. Demora. Leitzako. Ez. Onena, Ez. munduko, 46. Munduko. Esan? 46. Horma. Ez. Onena, Onena. izendatutakoa dago. Leitzako. Horma. Batean dago. Batean dago. Oso ondo! Lehenbizikoa barruan. Hau sartu da. Eta jonek ja dio zerbait badakiela. Ea gehiago ere, puntu gehiago ere biltzen ditugun. Bokalak, demora. Batzuen Batzuen Iritziz. Izkin... Zeta eta gero bokala. Zikinkeria da, beste entzat ordea artea. Oso ondo! Ordea artea, eta golpe eta guzti. Oso ondo! Vale. Eta aurpegietan irribarra handia. Ez da? Bai. No? Ba, jarraitu irribarra horrekin. Hirugarrena datorreta. Demora. Inork, Ez. dena, Ez. daki, Ez. artista. Artista ezagunena, Ezagunena. inork, Ez, artista ezagunena. ez, daki, Ez. Ez daki nor, Artista ezagunena. nor, den, Ez. dena, Dena? dena daki. Ez, artista ezagunena dena. Ez den, daki. Ez daki, ez den. Ez daki nor den. Ja, nik ere momentu batean amore eman dut. Inork ez daki. Bale, ez du gozatu. Gauza asko entzun ditut, baina ez, esaldia bere horretan falta zitzegon. Laugarrena, oraindik ere badago beste bat. Bai? Guazen bat, demora. Horma, marraztuz, marrazteaz, Ez, konsonante bat sobera duzu, Marratzen, marratuz, tuz, hori da? Egindako. Marka. da, edo, dauzkan, Ez, aurreti bokala. adizki. Bi arrasto. 60 puntu. Eneko eta Jone, munduko 46. onena izendatutakoa Leitzako horma batean dago, batzuen iritziz zikinkeria da, besteentzat, ordea artea. Zeri buruz ari gara?
Grafitia. Grafitiei buruz. Ikus dezagun. Oso ondo! Komodina! Agertzen zaigu. Oso Baina ondo, hasieratik, jakin duzu, Bai. Leitzakoa Bai, ezagutzen leitzakoa, zenuten? errandu zerbait gaztetxean badago, esto, grafiti Badago bat. zerbait. Eta arrastoak aipatzen zenituen, grafitien arrastoi segikako moinare lortu dugu, eta sokatirara bidean, Irunek eta Ainoak 160 puntu, Enekok eta Jonek 210. Eta komoinan, bidaldetan. Bagu prest gaude, gure lehiakideko bai, ezta? Bai, sokatiraren momentua iritsi da. Hasi atzetik doana. Kasu honetan, Irun eta Ainoa. Hasiko dira. Neskak, erantzuten hasteko prest? Bai. Ba, guazen, denpora. Zein garaikur irabazten da Eusko Label edo Euskotren Ligak irabazita? Txapela. Koroa, Nafarroako zein herritan du jatorria Berritxarrak taldeak? Lekunberrin. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu, Eneko Jone, denpora. Asiako zein herrialdetan dago munduko kristalesko zubirik luzeena? Txinan. Vietnamen, amaitu esara zarra, lan lasterra, lan? Alferra. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu, neskak, denpora. Zein animalia berreskuratu dute 70 urteren ondoren Indian? Tigrea. Gepardoa, zein da musukoek estaltzen duten aurpegiko atala? Haua. Eta sudurra. Musua, bai. Eta denbora eten denerako 36 puntu ere pasaira bestaldera. Badakizu helburua beti ere sokatiran, puntuei eustea da, komodinak erabilgarri. Eneko Jone, guazten denpora. Zein hilabetetan ospatzen dira Durangoko San Fausto jaiak? Irailan. Urrian, munduko zein herrialdetan sortu zen TikTok? Txinan. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu. Neskak denpora, zein lurraldetan dago Ezkaba mendia? Nafarroan. Oso ondo. Eneko Jone, zebekin goaz, guazten denpora, nork du Euskal Pentatloian inoizko markarik onena? Kilian Jornenek. Olasagaztik, nola du izena musika urbanoa egiten duen aguraingo taldeak? Dupla. Oso ondo. Arranz pixka bat, ordurako egia da, 35 puntu ere jontezkigula bestaldera. Minutu bat, sokatira burutzeko eta berdintzera egin du markagailuak. Irune Ainoa, eutxi horri. Neskak, guazen denpora. Zenbat izki ditu doministikuka hitzak? 13. Oso ondo. Eneko Janez debekin goaz, komodinak ere erabiltzeko daude. Guazen denpora, zenbat urterekin lortu dute Oblasek 9 mailako bidea kateatzea? 17. 12. Munduko zein herrialdetan dago piramide gehien? Afrikan. Munduko zein herrialdetan? Egipton. Sudanen, nola da Inigo Urkulluren bigarren abizena? Paso. Renteria, Gipuzkoako zein herritan dago Bastero kulturgunea? Komodina. Eta Andoainen? Andoaingo publikoa lertu beharrean. Bastero gure herrian dagota. 74 puntuk. Ies egin digute. Aukeran komodina. Lentxeago erabiltzea ere ez aukera txarra. Ze begira, Ze kolore hartu duten orain markagailuek, oso bestelakoa. Baina gauzak aldalitezke 30 segundu oraindik ere. Neskak, denpora. Sagardotegian zer izaten dute irasagarrak eta intxaurrek lagun? Gazta. Oso ondo. Eneko Jane denpora, zein da Inma Xara Arabarraren lanbidea? Artzaina. Orkesta zuzendaria. Afrikako ze herrialdetan dago Serengeti Parke Nazionala? Zairen. Tanzanian, Bizkaiko ze herritan jaio zen Maren abeslaria? Barakaldo. Bilbon, ze koloren ahaztuko diozu urdinari morea lortzeko? Gorria. Oso ondo. Eta kontuak ere nahiko gorri jarrita. 74 puntu bidali ditugulako bestaldera. 4 segundo ariketa amaitzeko. Eta beste behin, Irunek eta Ainoak, komodina, erabiltzeke daukate. Guazen neskak, denpora, ze Bizkaiko udalerritan egiten da gara rock jaialdia? Komodina. Baina erabili duzu ez? Mendaron,
on egiten da. Erabili dugu, eta hau dela, puntuen dantza alde batera da bestera, atzetik abiatuta ere azkenean denbora bukatu denerako aurre hartuta, Irunek eta Ainoak 273 puntu, Enekok eta Jonek 107. Eneko Jone helburua behintzat, beteta, lehenengo programan aurrera jarraitu, finala ezin izango da, baina aurrengo miluzen algarrik usteko aukera bat bai. Eskerrik asko, gero arte! Gaur berezia dela, gau beltza da. Hori da. Eta honekin lotuta, egin beharko dugu finala be bai. Guk ere ekarpen txiki bat egite aldera. Prestatu egin behar gara. Bai? Bai. Zaki bai, somatu dut, asmoa zelako beldur pizka bat ematea. Andoaingo batzeak barrez, somatu, ikusi ez dut ikusten. Ez dut inar ikusten, ama ondo nago, lasai. Irun eta Ainoa. Nortzara zu? Ni naiz, antxo naiz, lasai. Zuek ondo zaudete? Bai. Xokeatuta, akaso? Bai. Egia da, sekulako lanak egin dituzuela, datuak ere hemen dauzkatea ikusten dudan. Bai, 273 puntu irabazi dituzue, horiek euro bilakatuta. 620 euro, ez da oso serioa, ez da, horrela jatzita, baina 620 euro irabaziak badituzue. Eta gaur, entzun arretaz, gau beltzean, zakuan, jokoan ditugu, 8.707 euro. Eta guztia prest daukagu eta bagoaz, zakuaren bila. Gau beltza, Irune, Ainoa, hildakoen eguna, Halloween, izen ez ere ezagutzen denaren inguruan, jolastuko gara gaur zakuaren bilan. Eremuak, gau beltza, hildakoen eguna eta Halloween. Jarraian aipatuko dizkizuedan kontzeptuak, jatorriaren eta tradizioaren arabera, Euskal Herriko gau beltzean, Mexikoko hildakoen egunean, edota Halloween anglosajoian dute oinarria. Ondo? Hauek dira, datozen kontzeptuak. Uzta garaia bukatu. Gau beltza. Gau beltzean kokatu dugu. Urrengo kontzeptua, trukoa ala tratua. Halloween. Halloweenera bialdu dugu. Urrengoa, garezurra. Mexikora bialdu dugu. Urrengoa, gizateriaren ondare. Gizateriaren ondare izendatuta dago. Euretako bat, UNESCOk erabakita. Urrengoa, xestero. Jarri gau beltza, ez dakit. Zalantzak. Gau beltzean kokatu dugu. Ja. Katu sorgina. Gau beltzarekin lotuko dugu, hildakoen egunarekin, Halloweenekin. Betiko Halloween eta katua gertzen. Ez dakit. Haure zalantzekin. Azkena. Xanduli manduli. Euskal Herriko gau beltzean kokatuko dugu, Mexikoko hildakoen egunean, edota Halloween anglosajoian. Zalantzekin. Gau beltzera bialdu dugu. Ze moduz? Hiru zalantza fijo. Baten bat ondo, besteak ez dakigu. Hiru zalantza oso ondo dau. Baina, besteak igual ari gara esaten ondo ditugula eta ez, orduan. Tentsioa. Zuek hiru zalantza, nik momentu honetan zalantza bat baino gehiago ditut. Ez dakit. Trukoa ala tratua? Pelikuletan eta ikusita, ez da? Bai. Bai.
Halloweenen jarri dugu, zuzena da? Oso ondo. Hori da ingelesez trick or treat, karameloak eta lortzeko esaten den esaldia. Garezurra jarri dugu, hildakoen egunean. Zeo zeraitik, Ainhoa? Koko pelikula, horrean mozorroak eta... Zure ondoan dagoen antzeko zer da, edo? Barkatu? Ez dakit zer da izan. Garezurra hildakoen egunean kokatuta egokia da? Oso ondo. Ida, hildakoen egunean Mexikon, ikur nagusia garezurra bera delako. Zorte hon ematen duena, oso ondo. Xanduli manduli, Euskal Herrian kokatu dugu gau beltzean. Zuzena da? Oso ondo. Euskal Herrian eta Eibarren zehazki, xanduli manduli kikiriki eman goxokiak guri esaldia erabiltzen baitute, bertako iturburu ikastetxean ospakizuna pixka bat jazteko. Ospakizun hau gizateriaren ondare izendatuta dago. Hildakoen eguna dela pentsatzen dugu, zuzena da? Oso ondo, trukakia dator eta trukakia erabiltzeko aukera. Irune, Ainhoa. Aldatuko genuke bat, Baina hobe desaldatzen. baina zu aldatuko ez dakigulako fijo. Aldatuko genuke Zein aldatuko zenuke? zestero. Edo katu sorgina. Zestero isa horrek ez dakigu ja despistatu gaituen euskaragaz, eta mexikarra den, edo... ez dakit. Baina igual aldatzen dugu eta... Hanka sartzen badugu beto hasieratik sartu eta... Zein dugu, trukaki erabili edo ez? Ez. Ez du erabiliko. Baina, no sé. Zalantzak siesterorekin. Ikus dezagun. Zuzena den? Gau beltzean? Oso ondo. Eta kasu honetan mutrikun, xestero herriko ehorzlea izan omentzelako, eta horri egiten dio erreferentzia kondaira honek ere. Oraina zalantzak bestean ere, osari. Zalantza genituen katu sorginarekin bebai. Bai. Bikain gabiltz, bi pausura. Daukagu zakua, 8.707 euro gau beltz honetan, miluzeko zakuan. Ze zalantza, katu sorginarekin? Danak, ez dakit. Eski ez dut kokatzen, orduan imaginatut Halloweenen olako katu baten silueta eta listo, hori da. Ez dakigu. Katu sorgina, Halloweenen aldu oinarria. Zuzena da? Gau beltzen genuen eta usta garaia bukatu bai Halloweenen alderantziz genituen. Oso, ondo! Irune, Ainhoa, final ikaragarria jokatu duzuen, 620 euro bat duzue pilatuak, eta gurekin abentura honen parte izaten segitzeko aukera ere, bai? Agurtu zeu! Agurtu zeu! Etxeko, eskerrik asko! Bueltatuko gara, ondo izan! Agur!